Kaixo Patri, gure Itzberri aldizkarirako galdera batzuk egita gustatuko litzaidake. Utziko aldidazu? Noski, bai noski. Dakigunez zu Lizarrako Eskubaloiko Itxako taldean eta Espainiar selekzioan jokatu duzu. Talde horietan sartu baino lehen beste talderen batean jokatu zenuen? Bai, ni hasi nintzen Donostiako bera taldean, han egon nintzen 10 urte, eta azkeneko 3 urteak Lizarran eman ditut Itxako Eskubaloi taldean, zuk esan duzun bezalaze, baina bai Lizarrara joan aurretik Donostin egon nintzen 10 urte. Zein talde nahiago duzu horietatik, guztietatik? Denak daude ondo, ez? Donostiko taldean, bera taldean lagun asko egin nituen, baina Lizarran ere lagun asko egin ditut, beraz 2 taldeak ditut gustoko, eta esperientzia ezberdinak bizi ditut bai Donostin eta bai Lizarran bizi izan ditut. Nork eman zizun ideia Itxakora edo Espainia selekzioan sartzeko? Ideia baino, ez dakit, Donostitik joan nintzenean eta Itxakokin fitxatu nuenean, izan zan pizkat, deportiboki ez esperientzia berriak eukitzeko, izan ere Itxako taldiak Champions League jokatzen zuen, ez? Ordura arte bera-beran bakarrikan EHF jokatzeko aukera izan nuen Europa mailan, eta orduan nik uste hori izan zala pizkat gehien bultzatu ninduena, ez? Alegia Championsa jokatzia, eta ez dakit jakingo dozuen, baina finalera ere iritsi ginen, Championseko finalera, galdu genuen finala, baina bueno, nik uste dut aukera hori eta partidu hori ez dudala inoiz galduko, ez? Noiz utzi zenuen? Aurten, maiatzan liga amaitu genuen, eta aurten erabaki nuen eskubaloia ustia, izan ere ja 31 urte ditut, urte asko eman ditute kirolaren munduan, eta bueno, pizkate lan mundura sartzea nahi nuen, eta horretarako jaso ikastolak sekulako aukera eman dit, ez? Hemen lanian hasteko kirola utzita gero, eta bueno, hemendikan ere eskerrak emonez ikastolari. Zergatik utzi zenuen? Oaintxe aipatu dizuedan bezala, nik uste dut urte asko eman ditu dalako ja kirolian, ez? Mundu hori ikaragarri polita da, eta gomendatzen dizuet zuei ere probatzia eta kirola egitea, ze bueno, azkenian ez da bakarrikan lortzen dituzune kopak eta titulo guztiak, baizik eta egiten dituzun lagun pila bat, nik ezin dituzen batu, ez? 2 eskuekin egin ditudan lagun guztiak, gero zuzeu ere pertsona bezala hasi egiten zera, autonomia handia hartzen dozu, ez? Txikitatik, kanpora bizitzera joan behar zeran, nire kasuan bezala, ez? 18 urterekin Donostira joan nintzen, da handikan aurrera, nik neu inbehar esan nuen guztia, disiplina aldetik ere pila bat ikasten duzu, eta bueno, alde hortatik oso gomendagarria da. Nire aldetik behintzat gomendatzen dizuet kirola egitea. Entrenatzen jarraitzen alduzu? Entrenatzen ez, nire kabuz, bai joaten naiz noiz behinka kirol pizkat egitera, korrika egitera, edo bizikletan ibiltzera, baina entrenatzen ez du jarraitzen, ze bueno, maiatzan edo ekainan hobeto esan da erabaki nuen kirola ustia eta lan mundura sartzia, eta ez dut entrenatzen orain. Eskubaloia utzi eta gero zergatik bihurtu zinen irakasle? Bihurtu baino, kirola egiten nuen bitartean, ikasketekin jarraitzea erabaki nuen. Nik uste dut importantia dela, ez, kirola egiten duzun bitartean ikastea ere. Orduan nik aukera izan nuen lehenbiziko urteetan, 18 urterekin hasi nintzen Euskal Filologia ikasten, amaitu nuen Euskal Filologiako lizentziatura eta ondoren lehen hezkuntzako diplomatura atera nuen. Horrek ematen dizu aukera, kirola egiteko eta aldi berean ikasteko, eta bai kirola usten dozunean ere zerbait ikasita eukitzeko, ez? Nik uste dut importantia dela zerbait ikastia, ze zure kirol bizitza amaitzen denean, ez badaukazu eserrinda edo eserri ikasia zaila izaten da, ez, lan mundura sartzia, eta gaur egungo egoera ikusita asko zailagoa. Beraz, gomendatu dizuedan bezala kirola egitea, gomendatzen dizuet kirola egiteaz gain ere ikastia aldi berean, ze importantia izaten da.
nik nuen bezala. Zein izan zen zure ikasleen erreakzioa, ezagutzen hasi zuten? Ba bai, nire harridurarako bai. Basiran ikasle batzuk, 3. mailako eta 4. mailako ikasle batzuk, sartu nintzela klasera eta lehenengo egunetan, euren lehenengo hitzak izan ziela, aiba, Patri itxako, Patri Pinedo itxako, ez da, bueno, harrituta geratu nintzen, ez, bueno, eskertzen da zuen adinakin ere, kirola jarraitzia eta gu bezalako emakumea jarraitzea, ze azkenian Messi edo Cristiano Ronaldo bat ezagutzea errezagoa izaten da, baina gu ezagutzea, bueno, zailagoa da eta eskertzen da bai. Azaltzen aldi guzu nola hain pertsona famatu bat egon daiteken orain ikasle gure ikastolan? Nere kasuan irakasle gure ikastolan, nere kasuan zergatik nagoen. Nik ustot bizitzan etapa asko pasa behar diela, ez? Nere kirolarian fasea pasadut ja, sekulako oroitzapenak dauzkat, bai Espainiako selekzioarekin da bai bera doitzako taldeekin, eta orain momentu honetan lehen baino motibatuago nago, alegia esan nahi dut. Garai baten, ez dakizen bate pertsonen aurrian partido bat jokatu behar nuen, baina momentu honetan zuekin nau, ikasleekin nau, eta oso motibatua eta ilusio handiakin, ez? Eta nik uste bizitzak dauzkala etapa asko, eta etapa bakoitza ere motibagarria dela eta importantiena dela ilusioa izatea, eta nik lan hontan ere ilusio handia daukat. Gustatuko lizaitzuke berriro jolastea? Printzipioz ez da nire buruan, ez? Oin eskubaloian mundura bueltatzia, baina, bueno, ez dute esango ezetz, ze, bueno, ezin da esan ez, inoiz ez duzula zerbait egingo, ze, bueno, agian iriz daiteke momentua non berriro reinkorporatu behar nahi zen, baina, bueno, momentuz ez dago nire buruan hori, eta, bueno, irakaskuntza munduan jarraitzea da nire asmoa. Zer iruditzen zaizu kirol munduan mutilei askoz gehiago kobratzea? Bueno, zuek dakizuen bezala, emakumezkoen da gizonezkoen artean aldea handia dago, bai ekonomikoki eta bai beste alderdi batzuk begiratuta ere, eta zuek esan dira zuen bezala, alderdi ekonomikoa oso importantia da, ez? Mutilek bai, gu baino gehiago kobratzen dute, ekonomikoki hobeto daude, nahiz eta gaur egun dena pizkate komplikatu den, baina ez bakarrik ekonomikoki, badira alderdi asko oraindikan ez daudenak berdinduta, ez, emakume eta gizonezkoen artean. Ni gogoratzen naiz 18 urtekin Espainiako selekzioakin debutatu nuenean gure arropa sala mutilena. Alegia, niri eman ziaten kamiseta eta praka zian, ez dakizen XL edo 2XL, alegia, ematen genuen poltsa batzuk jantzita. Orduan, badira, tontakeri bat irudituko zaizue, baina, bueno, badira alderdi asko, oraindikan gu konformatu behar izan garela, ez, esan ez, bueno, emakumea gara, eta, baina, bueno, pizkanaka badijua aldatzen gauza, ez, eta emakumeok eskubaloian munduan adibidez lortu duguna, azkeneko adibide bezala dakazue Londreseko joku olimpikoak, horre emakumeak brontzea lortu zuten, eta gizonezkoek zoritxarrez ez zuten ezer lortu. Baina, bueno, pizkanaka baguaz gure lekua egiten gizartean da kirol munduan, da, bueno, nik uste horrela jarraituz gero, etorkizun batean aldatuko dela pizkate asuntua. Nola eramaten zenuen zure aizparen kontra jokatzea? Oso gaizki. Hasieran gogoratzen naiz lehenengo partiduetan, bera ustot 23 urtekin joan zala Valentziara, lehenbiziko aldiz kanpora, eta gogoratzen naiz oso ondo, bere kontrako lehenengo partidua izan nuenean, izan zala oso arraroa, ez? Bueno, bere kontra jokatzen nuen, baina aldi berean nire pasan, orduan nahi nuen berak ondo jolastia eta nik ere alde berean ondo jolastia, orduan arraro samarra izan zen, ez, lehenengo partidu hori. Baina, bueno, gero ja urtiak pasala, ohitutzen zera, eta, bueno, pizkat normalago ikusten dituzu, ez, bere kontrako partiduak. Bukatzeko gure gelako ikasle batzuek eskubaloian joklasten dute. Zein aholku emango zainiek?
Aholku bezala, beste kiroletan bezala, eskubaloia nire ustez zoragarria dela, ez? Talde kirol badala, alegia batek ez duela irabazten, baizik eta talde guztiak irabazi behar duela, horrek eskatzen du denon lana ezinbestekoa dela, ez? Ez duela balio batek 8 gol sartzia eta beste batek bat ere sartzia, izan ere denon lana beharrezkoa dalako irabazteko, eta eskubaloian, eskubaloia pizkanaka ezaguna egiten ari dela, garai baten ikuste dut ez zela hain ezaguna, eta batez ere emakumeok azken urteetan indogun lanagatik ere, ezagunago bihurtu dugula. Beraz, aurrera jarrai dezatela eta animo eskubaloiarekin. Agur eta eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Agur!